Nodoa derrigorrezkoa, derrigorrezkoa, nodoa jo Frankoren abenturak eta guztik, esortzen genituen. Ah, nodoa noski propaganda, claro, bai, bai, bai. Nodoa gaz, altzen bier, no. In, joten benien, danak altzeta. Ni ez, nintzen altzeta. Zizarritziak eratuten nintzen. Baina goten ziren jentiek, begire ian ukestuen altzaten mesuen. Como en los días de nuestra guerra de cruzada y liberación, el caudillo y generalísimo de los ejércitos supo llevar a sus tropas a la victoria, hoy también, con la unánime y fervorosa adhesión de todos los españoles, gana Franco las diarias victorias de la paz y trabaja y labora incansablemente por la libertad y la grandeza de España. Izinetan nodo ematen zuen bezala, ba, radioan ere, ba, ben aldea. Frankon garaian, irratik ez gendun. Eta obligatu zuten, taberna guztietan, irratia jarri behar zala, altabozakin gainea, parte emateko eta el himno nazional emateko. Eta, guatzen naiz, jende guztia, taberna guzti, ba, irrati baten bila, partea entzutezan, ordu batean, Espainio osoan emate zuten, Frankon garaian bakizu. Tabernan, jarri behar izaten gendun, argazkia, Frankon, eta orduan, irratia laser bakarri zen, eta laser konetatzen zuen kon Radio Nazional oiguardin dagabian, parte emateko, eta parte ematen zanean, dana gelditu behar zen. Joku nahizianak eta gero jotzen zuen el himno nazional da tabernetan ez zuti jarri behar zen. Eta, segun zen jende zehon, hola eo. Baina ni guatzen eiz gabian eto nizalako la pasionaria. Guaitzen eto nintzen guztua. Dolores Ibarruri, bai. Eskutuko emisorape harrapatzen eritu zeinaten. Bai, bai. Eta... Radio Pirenaika. Radio Pirenaika. Bai, Radio Pirenaika, zan. Radio Euskadi, Venezuelatik emititzen, Geo Radio Paris, eta Radio Pirenaika. Orduan Pirenaika eta hortik ematen zian irratsaioak, hemen entzuten zianak eta hemen kontatzen etzien gauzak kontatzeko erabiltzen zianak. Harek ematen zituen amengo politikunak, gara jartan igezi jonde zaurenak, Monzon da hori frantzide bizizien da. Ba, botatzen zuten pixka bat, ze gertatu zen, ze indeten itxu zuten, ze folioa zen, ugaltzen huelga bat lanekua, ozean. Zeran, Frankoren kontrako emisioa zira. Haile ematen zituen, ba, Euskadiko gora berak eta... Baina guardo zehile emateke baitzen mazun, ordon kontu. Zer, zer. Ja. Fuera, zuko artelea, ni niñuen baina eman baina hori behi. Baina ja. Ie, gurra. Horretik gamba, turtzen ziren guritxia berreztatzea. Radio Pirenei gatik gana itzekin duzen, amese pasatzen zen, dien zen. Eta bat ema bagen duguan, alkaueten bat, gamban okutzen duen radioa. Ditxerrek iztatzea zazpibider turtzen guritxia. Ni akuratzen naiz, ne haitxezanak, hartzen zuen labot Espainia. Garai hartan hori zan, guk euskerako beste batzuk gira, baina klandestini da den, eh? Atera ziren, baina ez. Haien nuna atatzen dituen? Buh, horik, orduan etzan, imprentaik ezan, izaten ziren, fotokopiadora zahara batzuk gira, numaiten sortzen ziren, da, haakin, ba, hona biltzen ginen, izkutu ga. Aldizkari klandestinoa, gara hartan, hemen debeka gauta zeudenak. Oan ikusi eta ikusten ezer klandestinoa nola izanik, baina Franko garaian, ozin gauz. Bera regimen aurka, zer soziala, zer txikimat ikutzen malen emazen duen, debeka egiten zuten, zensura zegoen.
Zensura handia, bai, zensura. Ezin zen argitaratu, Argitaratzen ziren gauza batzuk, Sortzen ziren gauzak euskeraz, baina liburu bat ateratzeko behar ziren baimenak ziren oso komplikatuak. Bialdu behar zenuen, zensurara, bai euskarazko testua eta bai itzulpena. Itzulpenak euskarazko antzerkiak erderatu eta ara emanaz, baimena lortzeko. Bestela ez zen baimenik ematen. Euskaraz egin dien gauzak beti izan dute gertutikan bigilantzia bat. Zentsura existitzen zen eta teatroara ere lehenbiziko filan isa izan ziren. Beti vigilantzia, beti guardia zibilak, hemen teatro antzoki izarrien ere beti guardia zibilak eta polizia sekretar debiltzen ziren. Guk antzerki obra ematen genuen bakoitzean, emanaldi bakoitzean, zentsurakoak zeuden. Zentsurakoak lehenbiziko asientotan. Nik ez dakit zertaz entratzen ziren, bai edo ez, baina obra guztiak eraman behartzean zentsura pasatzea. Antzerki egiteko ia lana prest duen, eta hasi, ez daipa, ordu erdi, faltako zen. Eta hori zingo hartzileak, eta antzerki bat zeola egitek. Zeola egitek, ben zeola, antzerki hori, ez dago baina, zer, ez dago baina. Hori dira gauta zeola. Hori, arrazoia hori. Ez ari antzerki berak ez zeuken, ez zen arrazoirik, debekatzeko. Antzerki eta kasuitatean, amarkerrietako mezetan, euskarazko meza, orduan ere, poliziaz beti eta gertentzen atzeko aldia, zer esaten zuen aita hartunak, ezpeitiko jesuitak, zer esaten zituen grabatzen da hor, eta hortan estil asko ebilien. Baina denetan egoten zen, antzerkian, aktibidade guztietan, frontoietan ebai. Claro, eske ezan bakarrikan zer egiten zen, zer sortu ziteken, ikurriñak atera edo ez dakiz. Ikurriña erabiltzea debekatuta zehon, eta hortarako bai egoten ziren beti guardiak, bai, lan asko egiten zuten gara jartan. Guretzako oztopori gogorrena izan zen, zentsura. Zentsura, kantariak esate bat, kantariak debekatuta egon ziren, iparraldeko denak, baina hemen egoaldekoak ere, esate bateko Lourdes eta Xavier, Benito, Laboa, Julian Lekuona, hau eta debekauta zer den. Gute zinen ian festan batea, herri batea kantatzea festetan, orduan esatzen zituen letrak bihaltzeko gobernoa ikusteko, politikoa zian o beste klase zian. Zerrendak egin da zeuzkaten, bakarremak gordetzen denik oraindik, zer kantu etzitezkeen jarri edo zein kantari etzitezkeen jarri irratian. Eta non rekomendables, irrekomendables. Esate bateko eskatzen zizkiduten, bersolarietan erabiltzen dituen gaiak. Kantuak, zer kanta jartzen genituen, eta kantu bakoitzaren letra. Eta bakoitza, euskal kantu bakoitza, letra, baina itzulpena da guzti. Zatu da euskal hitza, sekula ez zegoen sartzerik. Ez dakiz helako bersua kantau zituela, eta kuartelea eruan zituen, eta baten batek sartu zotzen txibata zuela, bai. Dabe, nera nahi eta kuadrilia, aregan egon ziren, kuartelea eruan zituen, euskaz kantau zuela bersuak ez da izan da, euskalo, era pentsetoko berson batzuk igual izango ziren, baina haren fitxian txegatu zen. Txibatu matzuk. Tarten, eta ahi denuntzia zuen. Segun, Franko batik, geho Franko ningurun, eo zerbait egizketan jarrun zinialako, eo zer esan zinula berzotan da, da ahi itxuran ez, ahi egite zuen hor azpigana, eta entzia zu. Ez zan berzotan, ez zendun kantatzea, kontuzi, txein bier zendun, Katzaren honan asko, Agirre hona do, Laskan hona do, Joxelizazo hona do, Azpilak egin nago, Lopategi egin nago, oitan kastela honetan, Eman inoen, goizu bordo taldortan, dios, gure bildurra hurra. Eta iparik, ze enparen bat irun bat ozepasaz zituen, eta libratu zituen, bai, baino, jode.